Orduan gauza bat egon, orduan jakinen gineukan, aurrien daukana, zer da? Orduan, klaro egin jokan hori. Da, zeinekin komentalo egin zein, dana. Da, guk egenik hartzen eman propagandia, da, nik irakurtzen eman nien, orduan etortzen zen Venezuelatik asko. Da, propagandia, horak irakurtzen eman nien, hartu sobre bat eta sartu sobre baten, ero kalien ikustu zuen bat demon, ero korreotik bebai, ipini zello bat eta korreotik bebai, destinoak ipini itxezin juzen, ari ero besti. Hola, bezi ginen. Da, generalmente izate zan programa, folletuak izeten ziren, generalmente sartxuak. Ez ziren izaten normala da, Venezuelatik hori, ibitzen ziren eskuik da... Eta hori zenbat urtelez ikusten dituzuk? Gutxi. Nik orduan ikun konetxuen da bat urte, 6 urte, da ikutzen eban ja ikurriñak menkadien ero ez dien, eta joan da iluntze baten ero pasuta tak, pegau, da horrengo nuen almetan ipintzen alboroto bat, la leche, guarda seguridad que la de Dios, investigetan bastara guztiak. Da horrek ikusten txuen, boteko bametzan, baina hori... Eta, pregunta, eta egon zinen orduan talde baten, edo hori egiten zenuen talde baten egon barik? Orduan esan talde. Orduan, oigaz, egin bene azala, eta besti azala, eta apenas, politikamente apenas, libran informazioik, ez da. Unikamente, eskinela frankistak eta karlistak. Hori, klaro egin, hori klaro. Baina politikamente, enkuadreta ez esan gutzut, engo moruen, ero bildu, ero esto, ez nola begin, zeban. Eta esan duzu, propaganda Venezuelatik etorrela, ez da? Bai. Eta noren propaganda izaten zen, edo Eusko Jaurlaritzarena, edo PNV-rena, edo... Apur bat, aixengo zalda eskumakua. PNV-kua. Ustot, Ez da, ez inot, klaro da zakat, informazioak, baina gehien behar aixen horretzak. Ez que bestek ez zegoen. Ez zebez zegoen, entzun. Ez zebez. Zarrizan, enti gukuak eta ikurriñak eta nobera gineakuak, entzun alda moruen, da ez que zeo zen. Polintza izate zen, holako ikurriñak batero bi kale baten, armeta zein tako bat, agertu zen, jode, ejerzito guztia, txofirrak bat, dios.